Tokikomek eta EITBek elkarlanerako akordioa sinatu dute gaur goiztean EITBren Bilboko egoitzan. Tokikomeko presidente Urko Aristiren eta EITBko zuzendari Maite Iturberen esanetan, emankorra izango den bide baten hasiera baino ez da gaur, bi aldeek hitzartutakoa. Biek ala biek positiboki baloratu dute akordioa. Euskal Komunikabideen etxea bi solairuko etxe bat dela, nun beheko solairuan tokiko komunikabideak aritzen garen, eta goikoan maila nazionalekoak egongo lirateken. Eta beti pentsatu izan dugu, ala uste dugulako gainera, bi solairuen artean igogailuak edo behar direla. Etxea denona denez, eta dakizuenez, gure helburuetako nagusinetako bat nola euskararen hedapena den, euskara suspertzea eta euskara indartzea, eta horretan ari gara ete batean jotake, zaila da, baina zuen laguntza oso importante izango dugu. Bi erakunden arteko hartu emana zertan gauzatuko den zehazteko prozesu bat finkatu dute pixkanaka gure komunikabidetan atzemango dena. Akordioaren arabera, hasiera baten batzuen eta besteen agendak elkartrukatuko dituzte bi erakundeek. Aurrerantzean materiala elkarbanatzeko aukeretaz arituko dira. Lehendik ere, tokiko komunikabideak badiar dute elkarlanean Euskadi Irratiarekin eta horri esker besteak beste, mezularia saioaren barruan Tokikom tertulia entzun daiteke. Gaur sinatutakoarekin, EITBek ahots gehiago izango ditu aurrerantzean izan ere, azpimarra saioko solasaldietan tokiko komunikabidetako kazetariek hartuko dute parte. Tokikomek bestetik, babes eta euskarri izango du EITB informazioaren alorrean batez ere.